Lehoitxar batek ikusirik, zaldi mardo eta gezen bat zebilela, zelaian belarra jaten, etorri zitzaion gogo edo asmoa harrapatzeko. Urreratu zitzaion, eta asko nahi balio bezala edo azkidearen estaliz diotza. Ni naiz sendagile edo mediku txit aditua. Igarri zion zaldiak zebilela gezurrez eta asmo gaiztoz. Baina hala ere egin zion horrera ona igarri ez balio bezala eta adierazi zion posten zela edukitzea halako mediku bat behar orduetarako. Zaldia hasi zen errenka gaiztoz, oin baten arrantza sarturik sekula, sinestarazteko lehoiari eta esaten dio. Lehoiona, eta zenbat gozatzen naizen nire atsekabearen erdian zu bezalako sendagile bat behar ordu honetan hemen agentziaz. Atera behar didazu atzeko oin batean sarturik daukadan arrantza oinazeten nauena. Lehoi tontotxarrak ezagutu gabe zaldiaren gogoa diotza. Damutu dut horren beste minekin zu egotea ez larritu. Neronek aterako dizut arrantza oinazagarri hori, nik lagako zaitut min gabe eta guzti sendaturik.